Bigarren eguna. Hemen kontxakin ez dagoia gaur. Hemen gerako nintzen, hemen biharko igual zia dekartzet o hamaka bat. Hemen loiteko, sistatxo bat botateko. Pelikula ikusten hasi aurretik. Ez zer iruditzen, ondo ez? Bai, osatot. Txarko hau ez apaltzen nabil eta ez dakit ura den edo txixa. Osea, guazen bazparet. Kamara pinetorri berdet. Ez da posible. Ez da posible. Bideoak grabatzen ibili naiz hor, denbora iteatik. Ze ordu da? 8 eta 28. Noiz nauken pelikula kursalean? 8 terditan. Galdu adet pelikula? Bai. Zinematiko lehengo pelikula galdu dut? Bai. Aurten bai. Lehengo urtean lehengo egunin izen zan. Aurten bigarren egunean. Oso ondo. Vale, bueno, lortu dugu entrada bat. Beste peli bat ikusiko du. Beadur the Brave. Oin ondongo zan pelikula hau ikustie, baino urrena Fingernails. Horre esaliatzea. Eta izango zan la hostia. Dışıt o dini. Dışıt o dini. Öyle samimi taze diyor ne? Taze gine dini ver. Dışıt da olun dini olsun diyor. Mazi gine dini döse. अरे बाबू दारू तो मैले पागो नि त पहिले Hat muji. Eso es arrancar y plantear, dejar que las cosas. Zuzendarian lehenko pelikula iziteko ez da batek aski, Pelikula hindu bat da. Covideko pandemia erdian aurkitzea protagonista. Nepalen bizi da, baina Nepaletik kanpo da, beste herri baten bere koinatuarekin. Eta honek lana eskaintzaio bertan bizira duteko, zer bestela ezin dugu, zeile dazke gaur, ez? Eta hola, ez dago aski, ez dago aski. Fingernails, asko gustatzat. Fingernails, esto va a doler, honek min emango izu. Bai, min emango izu. Bueno, mundu distopiko baten, ez da distopiko bat, baina makina espezial bat dake, eta makina hortan zure azkazala eta zure parejan azkazala sarte baituzu, makina horrek izango izu zenbateaino ze portzentajetan zauden maite minuta beste horrekin. Bestekin ez, osea, bile sartzituzu eta bi horiekin esate izu ze portzentaia atatzean bilek batuta. Orduan, gehienez 100%takoa eta gutxienez 0. 0 atatze baldima, ez dute bat maite minuta, ez bat ez bestie, hasi que beste bat bilau. Eta 100 atatze baldima, jazta, ja, perfecto. Osea, bizi osoako pareja dakezu. Pelikula oso interesgarria irudituzat, eta zinemaldien ikusitako aurten, behintzet, aurten ikusitako honenetako. Eta, abera gehi izan, hau eta La Sociedad Nieve, die gehien gustaz eskitenak momentuz. Eta justo bi hoie bat die, zango de pelikula untinetakoek, ez, blockbusterrak, bat Netflix, besti Apple. Bai, bueno, ala gustazat, orduan. Ez da hir, zengo joan. Jendeak oso arraro behitzeit. Zeatik otea. Kamara bat hitzeiten naholako banku baten segitea bakarrik? Izen laik, Baina, ez da hir da, ez? Hau eta bat garren mendea, tio. Bueno, La Paliciada ikustea sartu behar nahi zontxe, principia, zertaz dijoan, ezingo dizuet esan, ez dakit oso zeu. Osea, dakitena da, kartzela baten daudela, eta bi hauei heriotza zigorra esartzei ebela, eta usteet pelikula behaien atzeneko egunetan gertatzeala. Ena ziur, así que oin kontako izuet. Голову поднял в камеру. Куда его? Швидше, давай! Zer ikusiet? La Paliciada? Ez dena hitzein, pelikula honi buruz. Ez ikun ikustea, aukeri baldin bakezue ez ikusteko ez ikusi. Irakurri nun sinopsia kartzela bateko pelikula zen. Eta hemen kartzela atzeneko 5 minututan bakarrik saltzen. Ez, hoi manu
Josu Terneran dokumentala ikustea. Hori bai, hortako bai dakatela gogue. Ez hau. Nola jarri dien Domaña Mesternera pelikulako promoako, joder. 10 ertzaino horra, tio. Wow. Con todos ustedes, Jordi Évole y Màrius Sánchez. Hemos tenido una semana muy tranquila, como bien saben. Señor Urruticoetxea, esta es una entrevista inédita por muchos motivos. Es la primera vez que un destacado líder de ETA da la cara. Para mucha gente en España, su nombre no es solo sinónimo de terrorismo, también lo es de brutalidad, de crueldad. Y a la vez, le consideran a usted una pieza clave para que se llegase a ese fin de la violencia. ¿Y? No les voy a engañar. Creo que la película es dura, creo que hay momentos duros y para alguien que ha sido víctima directa del terrorismo o que ha tenido de alguna manera el terrorismo cerca suyo, pues debe ser todavía mucho más. Directamente, también tengo una persona metida directamente, no municipal, pero directamente parecido. Y a esa persona le pasó también que estuvo amenazada y no se marchó del cuerpo, pero claro, se tuvo que cambiar de domicilio, le conllevó otras historias. No me llame Ternera dokumentala. Chapo, Jordi Évole, chapo. Osea, sekulako esperientzia izan da. Auditorio osoa abitu. Hau zan. Hau zan, leheno ertzaina kentzena izan papela eta pelikula auditorio honekin ikustea hainbat pertsonakin, gero hainbat testimonio ondie bukaeran, grabo ditut irudi batzuk, eta honekin bukatze dugu, bigarren eguna, ja bihar ikustea berriz, hirugarrengoan, ja lasai. Gaur azkenien post pelikula izan die, bueno, oin bosgarrena faltazat, baina ja bihar esplikako izuet zemuz jundan, beraz, bihar.